am jetzt den Kaya, am jetzt den Kaya, subito e ultimato, tipicoi aia, su calcartu di tu su, mari eta jaia, ai neure geure bilbo, astera doaia, gorastena gusi, Dora Marijaya. Dora Marijaya. Arrasti hor Bilbo. Izun ederra, begi aurrean deko dana. Zeueko bizitza bera ospatzen. Nia mitiko honetan, zeuei begira iluratuta, hankat dardar, bihotza galapan, azurretara jonkituta, zu, herria, ze derra zaren emetik ikusita, dejonte izula Bilbo! Zenbet bider izan lazen Arriagako holtza ganean, antzesle, eta horrein neunaz ikusle, neunaz lekuko, eta ez dakizu ezelako espektakulo ederra zarien ametik oitik, hilartean ahaztuko ez dolana. To, eskerrik asko Bilbo, jaid iztoa, Tetue, Bilboko konpartxak, urte osoan, auzolanean, bora moral arte. Guok, maitasuna. Hori bai maitasuna. Mik ezker baita, aurte baren privilegioa neuri ekoteagatik. Luxu handia da, berbarako okera izatea, zentzuraz eta basterkeriz betetako mundu honetan. Ohore handiz, onartzen dut desafioa, eta datorrena datorrela! Itziar nauzue, emakumea, aktorea, pertsona, ez pertsonajea, basauritarra, Soleko etxen jaioa, Bilbon jaioa. Aitan partez bizkaitarra, aman partez naparra. Euskaldun barri arroa aekari esker. Lankilleria, lankilleria beti. Feminista utxe, utxe. Bai, las 11 de Basauri. Neure ausokoak ziren, kalero ausokoak. Eta maika emakume haien arima beretik, abisu importantea. Ez dugu ez zelango eraso sexistarik onartuko, ez azte nagusian, ez zinatzen. Txosna guztietan deko zue protokoloa aktibatzeko aukera, jakin hori. Txosna zale amorratu anaz, por zierto. Herriko jaietako onenak dira txosnak. Beraz, utzi txosnak kaltetzen saiatzeari. Hau palizarrako txosnak! Herria errespetua beti, beti. Errespetua hori da danok merezi duguna. Danok. Amete nontzako leku edo, jaiak danonak dira, eta mundue bebai, guztiona, beti etorriko da, suiziaraz, ziziliarazten saiatuko dana, mehatxu eta irainekaz, berba polit eta hipokritekaz, peaje handiekaz, hoien aurrean, ez gara sekulan bez izildu behar, izilik ez gauzelako politago. Elkarrizketako aukera barik ez dagoela, ez dagoelako mundua hobetzerik.
egiko dugu berba altu eta klaru eta lau aizetara, beldur barik. Ganera, garena esateko, justo adan aldarrikatzeko. Kosta ala kosta, libre alae, zorion txu! Zorginen moduen zazi guztien ganetik eta odei guztien azpitik libre! Egingo dugu itz, adierazpen askatasunaren gatik itz egin. Artistok be, iritzia izateko eskubide osoa dekogu. Beste guztian moduan, Mercedes Sosak esan zuen artista izateagatik ez dugula idiota patentea atara. Artea beti izan da eraldatzailea, aldaketaren motorra. Beraz, dantzatu, maitatu eta kantatu libere, ez isildu, que si se calla el cantor, calla la vida. Eta datorrela ekaitza gero, herri honetan aspaldik hasi dugu eta euritan dantzan, euritan dantzan. Haundia zara Bilbo, arroa, noble, moderna, moderna, sabizi pinten, baina ondino, fabrika usaina daroa zua zalean itxatxuta. Langileen meka ezina, Bilbo, milaka langileen alaba zara. Zabaldu besoa, urrutik lanera datazkizun zeme alaba barriei. Artu altzoan xamurki. Horrek be, zure etorkizuna direlako, geure etorkizuna. Luzetu, besoak gure artean, arrazoi ezberdinen gatik, urrun dauzenei. Oiei, besarkadarik beroena. Euskalduna zara Bilbo bai, atara zure euskera anitza marabillosota koloretsua, plazara. Geureari mailtzen usteko bezain odol galdua ez izan. Euskerak emoten digulako munduan leku bat, ez da Jon Maiak esana. Maitagarria zara Bilbo, jaiden boran be, ez dozulako besten sufrimendua ahazten. Gazaren genozidioa, une honetan, bertan, Palestina dagoen trantze, benetan, larria. Eta zu, zu kuzilaz jantzi zara. Eta jai, hauetan, inor ahaztu ez dezan, jantzi egin dozu. Libre, alai, eta zahar marabillosoa zara Bilbo, besoak zabalin dituena, erraldoia. Mari jainkosa zara, festaz jantzita, jaia eta mari, mari eta jaia. Bilbo, zu zeu zara, mari jaia, eta amen! Nagore eta biok zorgin bi zure alabak. Heldu da unea, hasta itezela jaiak, gora bi!